etorri ziren barrioa bizitzea intzuten, tipula deitzen zioten. Barrio bat intzuten denak kanpoko jende etorri zen. Maleta bat hartu eta etorri zientzien, eta itxia bukatu bine lehen notikan, irugela eta sukaldi eta komun bat. Intzi justen itxiek. Eta etorri zientzien, iru famili, ondoretxoa kozina, iru famili, famili bakotxa kuarto batien, maleta batekin etorri zientzien erritik, eta hor sartzen ziren, eta hor. Denboaldi batian izan duzian, zea galeguak, etorri zian hemen ondartxoi da nabete zan galegoz. Batez ere, bo, denetatik ez autitutik, batez Salamankatik, Kastillarritik, adiontara Andaluzitik ere bai, etorri zian onera. Biela amarkada hortan, 45, 65 amarkadan. Eta, bueno, etxe bizitze zian, hemen barrio txino deitze zan, asko bizitze zian, eta tortze zian, ezer gabe, maleta batekin, eta pan asko galtzakin, tipula jaten, dagoziak. Orduan, negoatzen naiz, Baziosten gurekin lan egiten zuten, hiru lenguzu, eta gela bat, alkilatu zuten, behaietakoana, osea, kanpotikan etorritakoak, ba, gela bat, sin derechoa, kozina, eta bost duro hilian. Eta hiru lenguzua, kobe batian lo egiten zuten, hiruran arte bost duro horiek ordaintzeko. Hemen gutxi zen, bineo nahi gutxi jo zuten. Gutxi jo zuten. Horregatik entorri zian. Claro. Oin nola etorzen di arrumanuak onea. Zer dakaterakoan, deus ez. Mm. Hemen berdi. Mm-hmm. Etorri zian, premilean gatik. Gente moro bat etorri zen, gente ona, hor Galiziatik eta Kastelenuak eta, baina gente ona. Nik orduan negozio ipinitxan duken, da orduan zan problemia lagundu, zela lagundu ereri. Zela lagundu ereri. Ilan azkenien, korretzen orduan zueldua, gero azizien kintzeniekin, kintzeniez ate ginen. Da, amagoztuko bastatzen zenean, etxera jumeño lehenago dirua, denara. Jente zintzua. Jendea jatorra guetorri zen, pobria baino, bai jentea jatorra. Bai, hilean azkenean fin etorriko zian haik. Ni bine alizan dut, klientia, oso onak, esate Kastilean guet, oso onak enetzat. Naiz da gero baineran loen, baina igual da, pagau. Da, gero zuhartzak egin, bueno, horreko jentietu. Eta, haik, eakutzi ziguten guri tomatia jaten. Zertik haik joaten ziren tomatia hozi, eta lau erditikan gurutze bat zein ireki, gaz pixkat galdetzen ziguten, eta gaz pixka bota, eta jaten zuten tomatia guk zagarra bezala. Eta orduan, hori, kostumbri horrek, intzigun guri zeiturik hasi ezi. Edo erakuste ziguten empanada gallegak egiten. Empanada geho labian sartu eta erratze zituzten, bineo arrentzako, ze jartze zuten barrenen, bakailua edo bai, txardinak edo. Eta hain gandikan ikaste genuen guk, eta bueno, guk ere probatu egiten genuen, ba, guk ere claro. Dugu ikande bateako edo bai, jarriko bai. Dugu empanada eder bat, eta empanada bai. Probatu genuen. Osa, ikasi da egiten genuen, beraiekin. Gehio kosta zigun tipula, jaten, ikasten, letxuakin, letxua aixe jaten genuen, bineo tipula kostaa zigun, bineo bero ikasi genuen, eta ikasi genuen ean oso gustura jaten genuen denak. Bueno, atorrezian, lehenbizi atorrezian, barkotan tritxorpea, tritxorpetik honea atorrezian, ama bosturte, tan atorrezian galdeguak. Gero azaldu zian, estremenuak. Nekin lanian jendia angua, jende hona gane, eta baino asko etorri zian. Bueno, etorri, eta hemen gertutu zian, eketxenak guantik errente intaltzen, eta jende asko dago angua. Gukustet, India, hemengo jendia India, haitek India, zatek jendia hemen eskondua, eta hemengoa dira. Oine horrek dano daude, horrek inkorporo dira ona, horrek emengu egin dira, horre semea alabar euskaldu da dira. Egoa jo bat eutxin da euskaraz. Ez da gizu zenbat jende izautu duten, nik
Oso euskaldun petoak eginak. Bai, bai, bai. Euskaldun petoak euskere ikasten, bere semeak eta labak eta denak euskizan ikastoletan sartu gehota. Hemengo bezala jarri asko. Hemen Salamankinua San Juanen izan du dia, Salamankinuak, eta denak ikasi zuten euskera, gurasoak etxekiten, umiak, eta ze launak, launak. Zaldineo oso krisis gorra ezin bertzun da. Hemen dira Amerikara jende asko garai hartan aldein degua. Hemen dira orduan jendiek kanpo hartu zen lanea eta hemen lanik izagoen, da orduan ba unia andaluzak eta zamoan eta unia torri dien moguen, orduan ba hemen gugu besteleko eta egote ziren. Nia nazi be, bat Amerikara guztiak beste eutzalea. Fina epe, da ere modun beste asko be. Ni egiten zen hemen baina, ni hemen itxik egiten zen hemen. Itxik, hemen ezagun, hemen ezagun, gozita emisen egiten baino. Beste sortzi edo beratzean eixe ziren, danak juntzien, Ameriketa, Argentina, Barcelona, danak batez. Bertoko etxeko nauzitzen zanak atu zen, bazire zen. Beste danak, kanpora juntzien. Denboitan nola izaten ziren honbait, zera, Ameriketa juteko eta emigrazioa izan zan bolar hartan, ba, juntzien, honbait izango zuten bateaten moduz, ba, han izango zutela lana egiteko moduan. Atxunen, anaiak, bi anai oirujun ametzera Ameriketa. Orduan, oin honen nola datoz kanpotik jendia, aik Ameriketa lanea. Eta bat etorri mentzen diruak egin, dareke hori mentzen goe bazarria. Eta, bueno, orduan gazte honiz bat entzen Kalifornia, Kalifornia nahi bilikara. Eta antxaginen, eta pasatu ginten bortz urte. Eta jende asko juten zen ara. Baina jartzen zuten lan aluk. Hango beak inai etzuen lana zutzako. Lanik txarren-txarrenak, gara hemen goien dia ganazten da, eta hemen uraitortzen direnan bezala, pues, lan hon bat ez dut azpatik, ez dut ofizien bat dian azpatiko lana. Europatikan Amerikara askok egin du bizita, etxe honean jaiuagatik handenak ezin bizita. Lana eginaz aberastuak, dabiltza ondo jantzita, gaur ez lituzke izautuko bere namak ikusita. Handiko nara ezin leiteke, diru askorik bialdu, babera nola gertatuko dan, segurantzarik bai aldu. Ameriketan aberasteko, ez dira aski bi ordu, han ere zerbait izango bada, bera saiatu bihar du.